beti jarraitu eten azterketa bat izan da, eta, ostra, azkenen beti ikusten una amets bat bezala, ez, joku olimpikoetan egotea, eta, bueno, lehengo hasten deitu ziaten bigarren joku olimpikoetarako hautatua izan ezela, eta ia esan oso oso pozik. Rioko joku olimpikoetarako ia esan presio handiarekin bizi izan itun, ez azkenen, banekin han egoteak, bueno, nire ametsarekin jarraitu ahal izatea lagunduko zidala, eta bueno, dena eman nuen bidean plaza hori lortzeko, eta bueno, Riora ja nahiko nekatuta iritsi nintzen. Uste dut orain momentu oso desberdin bat bizitzen ari naizela, talde profesional batean nago, uste dut beste bi urte seguraski jarraituko detela txirrindularitzako mundu honetan, eta bueno, uste dut momentu oso ezberdina nagoela, eta uste dut pres nagoela uste lasterketa hon bat egiteko. Pertsonalki irabaztea ia esan uste zaila dagoela. Ikusi dut beti nire bizitzan zehar puntu bat hobeto ibiltzen direla beraie, baina bueno, azkenen lasterketa raro bada, ze bakarrik 64 partatuko dugu. Beraz, ez dakizu inoiz ze pasa daiteken. Uste mentalki prestatu behar gehala, ze COVID-arekin oso horre izango da. Hotel batean egongo gea, gelatik irten gabe. Bakarrik entrenatzeko aterako gea gelatikan, eta uste mentalki prest egon behar gehala horrelako bizipen bat aurre egiteko.